Kaixo ikasle, zuen erronketan informazio bilaketa egiteko oso baliagarria zaizue adimen artifiziala, baina erabili aurretik ongi jakin beharreko oinarrizko ezagutza batzuk aurkeztuko dizkizuegu. Bideo honetan aurkeztuko dizkizuegu hain zuzen ere. Eta gainera, bi tresna proposatuko dizkizuegu informazio bilaketan erabili ditzazkezuenak. Bi tresna hauek dira Perplexity eta ChatGPT. Bideoan zehar azalduko zaizkizuen bi puntu garrantzitsu. Batetik, tresna erabiltzerakoan promptak sortuko dituzuenez, promptak erabiltzeko gomendio batzuk emango dizkizuet. Eta bestetik, sortutako edukien eta iturrien egokitasuna eta fidagarritasuna buruz baita ere, gomendio batzuk edo kontutan hartu beharrekoak azalduko dizkizuen. Bideo honek testu bat du oinarri, bai? Aurkezpenean edo pantailan ikusten duzuen testua. Testu hau, puntuz puntu, azalduko dizuet, baina zuen eskura modelean izango duzue, bertan azaltzen diren edukiak edo azalpenetan sakontzeko. Eta, behin eta berriz, irakurri zenezakete, ulertu arte eta galderak egin noski, beti zalantzak izanez gero neri, bai? Hastera goaz bada. Dokumentuan ikustezakezue testu ingurua, bai? Adimen artifizialaren erabiletan beti kontutan hartu behar dugu testu inguru hauxe. Denetan berbera da. Oso erabilgarria zaigula adimen artifiziala, baina beti ere ikasle pentsamendu kritiko batekin hartu behar dugu adimen artifizialak eskaintzen diguna. Eta balioetan oinarrituta landu behar dugu eskaintzen diguna ondoren. Promptei dagokionez, ikusten duzuenez, hemen promptak nola sortu edo pixka bat azaltzen digu, ezta? Eta baita ere, dokumentu honetan azaltzen zaizue, nik gainetik aipatuko badizkizuet ere, sakonduta, prompt eraginkorra sortzeko gakoak. Zeintzu dira gako horiek? Promptak izan behar dute argiak. Promptak izan beharko lukete espezifikoak. Aldi berean, laburrak. Eta ematen digu hemen adibide batzuk ere ematen dizkizuet gako bakoitzaren inguruan. Dokumentuan ikustitzazkezue adibidean. Promptak testu ingurua izatea komeni da. Eta gako hitzak erabiliko ditugu. Esperimentatu eta interaktuatu nahiaina eta sormena ere erabili, bai? Eta honekin lortuko ditugu prompt eraginkorrak. Prompt eraginkorrak ordea, ez da nahikoa horrekin. Ondoren, adimen artifizialak eta kontzientzia digitalak eskatzen digu hainbat limitazio kontutan hartzea. Zeintzu dira egokitasunari eta fidagarritasunari zor kontutan izan beharko genituzkeen limitazioak. Ondorengoa dira ikasle eta kontutan izan aldi guztietan. Batetik, sesgoak. Hemen, balioetan oinarritutako adimen artifiziala eta irizpideak erabiliko ditugu. Hau da, sortzen diren edukiak, gero, gizakiaren eskutik, zuen eskutik ikuspegi kritikoa erabiliz, moldatu behar dituzue. Adimen artifizialak badituelako, aurretik ematen zaizkion iturri horien sesgoak. Segurtasuna eta datuen erabileraren inguruan, gu saiatuko gara ikastetxean, erabiltzen edo proposatzen dizkizuegun
tresnak izatea doakoak eta erabiltzaile alta eman beharrik izan gabekoak. Eta hori da, proposatu ditugun bi tresnen adibidea. Hauetan ez daukazue registratu beharrik. Eta ez da ere doakoak dira. Orduan, dena den, norbaitek bestelako bilaketarako bestelako tresnaren bat erabili beharko balu, irakaslearekin harremanetan jarri eta adieraziko genioke egokia den ala ez, eta egokia baldin bada, behar diren baimenak sinatu beharko ditu 14 urtetik berakoak tutoreak eta 14 urtetik gorakoen kasuan ikasleak berak. Zuen kasuan ikasleak berak edo zuen tutoreak. Eta bestalde kontutan izan anonimoki jokatzea eta pseudonimoak erabiltzea gomendatzen dugula, bai? Segurtasunaren izenean. Beharrezkoa duzue inoiz ez erabiltzea zuen izen abizenekin bilaketan. Eta identifikagarria diren datuak ez eman, inoiz. Hizkuntza txikien trataeran, aipatu bi tresnak nahiko ongi funtzionatzen dute euskaraz eta hasiera batean euskaraz funtzionatzea edo lanketa hori euskaraz egitea animatzen zaituzte. Ikusi ez gero, emaitza kaskarra dela, orduan hizkuntza aldatu, baina mintzat abia puntu bezala euskaraz lan egin dezagun. Eta jasangarritasunari buruz, hau ere oso importantea da, zeren eta adimen artifizialak energia baliabide asko kontsumitzen du ikaragarri. Eta erabili behar dugu, bakarrik beharrezkoa dugunean. Bestalde, aipatu dizuegu bi tresna proposatzen genizkizuela, adimen artifizialerako. Kasu honetan, mikroinformatika sistema eta sareak erdi mailako zikloko ikasleak zarete, eta erabiltzen itzazkete arazori gabe, Perplexity eta ChatGPT. Tresna bakoitza gainetik ikusiko dugu. Perplexityren funtzionalitatean, informazio bilaketarako tresna bezala deskribatzen zaigula. Egokia litzateke hau erabiltzea. Doakoa da, harpidetzarik ez du eskatzen, euskeraz lan egin genezake, maila bastante ona duelako hasiera batean mintzat, eta emaitzen egokitasuna eta fidagarritasunaren inguruan, kontutan izan behar dugu, Perplexityk, emaitzen egokitasuna eta fidagarritasuna neurtzeko, aukera polita ematen digula. Zergatik esaten dut hau. Iturria, Perplexity tresna erabiltzen dugunean, informazioa hori nondik atera duen iturria agertu egiten zaigulako. Eta iturri horretan begiratu beharko genuke iturrira joan, informazio horren iturrira joan, eta konprobatu iturri hori egokia dela, fidagarria dela, eta behin fidagarria eta egokia baldin bada, informazio hori ontzat emango dugu. Gainera, Perplexityk badauka aukera bat, eta da iturria mugatzekoa. Esan geni ezaioke adibidez, bilaketa egiteko webgune akademikoetan bakarrik. Edo bideo zehatz batzutan, edo matematikako arloko baldin bada, matematikako guneetan. Eta honek, fidagarritasunean afinatzea laguntzen digu. Orduan, behin fidagarria dela eta egokia dela eduki hori konprobatuta, gainera, joan gaitezke, webgune edo iturri horretara, eta sakondu bertatik guk galdera egin dugun eduki hortan. Bigarren tresna proposatu duguna ChatGPT-a da. Kasu honetan, funtzionalitate aldetik baita informazio bilaketarako balio digu. Beste erabilera batzuk ere egin ditzakegu, hemen agertzen dira zerrendatuta, ChatGPT-arekin. Perplexity bezala, harpidetzari gabe eta doakoa da, hizkuntza euskaraz maila txukunan lan egin genezake, hasiera batean behintzat,
eta animatzen zaituztegu ikasle euskaraz aritzea. Erreferentzia eta iturrien garrantziari buruz, hemen, hasiera batean, ChatGPTak ez digu esaten nondik hartzen duen informazioa. Beraz, beti zentzu kritiko handia erabili behar dugu, ChatGPT erabiltzen dugunean, ez dakigulako ze iturritatik hartu duen informazioa. Kasu honetan, egin genezakena da, emaitzen egokitasuna eta fidagarritasuna lantzeko, galdetu diezaiokegu ChatGPTari ea nondik atera duen informazio hori, bai? Eta adibide batekin ikusiko dugu, bai, modu simple batean. Enplegagarritasunerako klasean adibidez, administrazio publikoa eta erakundeak ari garenean aztertzen, bai, gai honetan, galdera hauxe egin geniezaioke ChatGPTari. Egin zeniezaiokete, barkatu, ikasleak zuek ari zaretetan lanean. Orduan, galdetu zeniezaiokete zein da Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria, eta erantzuna, Imanol Pradales da. 2024an izendatu zuten, bai? Inigo Urkullu ordezkatuz. Baina guk ez garako honekin konformatzen. Orduan, ikasle egin zenezaketena da, egokitasuna eta fidagarritasunari buruz galdetu. Nondik atera duzu informazio hori, eta hemen bai, agertzen zaizkigula iturriak, bai? Erantzunaren iturriak. Eta Perplexity-rekin bezala, aukeratu genezake iturri hori, konprobatu fidagarria eta egokia dela, eta gainera, ala baldin bada, eduki horiek sakontzeko aukera ematen digu. Eta bakarrik iturri eta egoki eta fidagarriak lortutako informazioarekin lan egingo dugu klasean. Eta, esandakoa, ikasle, batetik bideo hau duzue, eta bestetik dokumentua. Eta honekin, espero dugu oinarrizko ezagutzetan, maila polita lortzea, eta hemendik aurrera informazio bilaketarako prest egotea. Eskerrik asko.